gizonok, ez omen dakigu bi gauza batera egiten, nik ez behintzat eta orduan orain Benito Lertxundiri elkarrizketa egingo diogu, baina horrau kontuak utzi itzagun, Benito Lertxundi gaur gurean, halo bat. Seguru nago ala ere, Benito, zu gai izango zinekela, seguru asko, arraunean da izketan egiten, kantuan ez dakit, baina. Bueno, leheno aritu gara, ez? Bai, baina nik ezin nuen, edo arraunean edo pentsatzen bietan da, Ba, mantxo hartu behar. Benito, zer du bai itxasoak zu horrela liluratzeko eta horrela inspiratzeko? Bueno, nuke gauza berezirik esango, itxasoaren handitasuna eta itxasoaren handitasun hori esplikatu ezina erabat jende asko du eta hain da gauza ikaragarria ez. Itxasoa duen, begiratzen diozu eta ematen du beti berdina dela, baina oharkabean beti pixka atalako magnetismoa bezala du berari begiratzen dizu. Gero hain da espazio irikia eta hain da bezaldetik aberatsa. Eta azken finean bakizu ze izango den gainera, horkoa garela. Pixka bat gure ama dela, eta pixka bat amaren sabela edo, nolabait ainorantzat moduan, amari begiratzen diogula nahi gabe, ez da? Oharkabean ia hori izango da hierba da ez. Baliteke, ez da? Gero, itxasoa eta arrauna. Petriletik begira egoten zaretenok beste ikusmena da duzu ez, Orion ba, omen da, ala esan diate ez da, Peña Petril izenekoa. Eta zu horren kidea omen zara. Azaldu jozu ez dakiten egin zer den Peña Petril hori. Ba, gu Petril bat enoten gara pixkatan pasarak ikusten, eta bat-batean arraunari berak hasi ziren guri, Peña Petril, hasi ziren eta bar, da horrekin ditu gara. Peña Petril. Zenbat elkartzen zarete, Peña horretan? Zenbat kide? Bueno, batzutan 3, bestetan 4, bestetan 7 bat, bestetan, bueno, ezberdina dira. Baina zu ia fijo hietakoa zara? Bai, gehitsunetan bai. Beti ezin dut, baina gehitsunetan bai. Halako beneno bat badut arraunarekiko eta horregoten nahi. Zainetan, ezin atera. Diskoak grabatzen aritu zarela bakigu, bukatuta ituzuia lanak, udazkenean aterako zuen diskorren lanak? Bai, erabat ja lanak bukatuta daude, orain asketa falta die. Baina nasketak ere, ja nik uste martxan daude. Teknikaria bere estudion horari da bere kabuziten, eta lako batean deituko pixka bat, egin duen bideo hori pixka bat, ikusteko, nola dikoan. Eta ja martxan dago gaitz. Mikel Fernandez da, teknik hori? Hoi da. Mikel Fernandez, ez da. Diskoa gainera, izena ere baumendu, primizia eman dezakegu, ez da? Udazken aterako bada ere, nola du izena? Itxas ulu zolia. Benito, beti bezain komplikatu, maizkideko ikaslea ditugu, ez da? Itxas ulu zolia. Zolia. Itxas ulu zolia. Bai, itxas marmar. Esplikazioa. Itxas marmar soinutsua, ez? Esango eduke, ez? Itxas ulu zolia, beti ere itxasoaren zen. Eta Orioko arraunlariekin kanta bat atera, Orioko ereserkia diskoan sartzearen eta hori nola sortu zen? Zein norabidetan izan zen hori? Zu handik sortu zen, Orioko herria sortu zuen, edo dena batera, Peña Petrilen sortutako gauza da? Ez, hori da, beti da nik pixka atentzioa ditu egit. Nik oso oriotarra naiz eta Orion umetatik bizi duten, nola esango nuke, irudia, estampa hori, hain da nolabait esateko ederra ez. Ikaragarria da, Orion arraun munduak duen nolabaiteko historia, ez da. Segurenik, eta hau ez dut arrokeriak esaten, segurenik munduan ez da ungo beste elkarte bat, kirolari lotutako elkarte bat, hain palmarez zabala duenik, hain, ez dakit nola esan, zenbat titulo eta zenbat gauza irabazituen eta bar. Eta horrek zerbait adierazten dit niri, ez? Hor izateko modu bat, hor badala, zergatik hori dago arraun zena hori eta bar, ez? Historikoki, ez da, 100 piko urtetakoa, ez da. Horren beti ditzen zidan, hau nola baite nire ofizioa lotuta, nire ekintzei, nire egiteko, nire lanbideari lotuta nola erantzun guzti horri eta bar. Eta bakizu, askotan margolari bat, lienzo zuri baten aurrean jartzean bezala, baditu alako, ez, zalantzak eta beldurrak eta bar, ez? Igaz, aizu zen, guztaila zen eta horiko traineroak estropadetan transmititzen zian gauza eder bat. Ontzia oso lirain eta oso ederkizikoen, arraunketa luze bat eta sakona eta bat. Eta ez dakiz zer, unkitu nino nahi beste eta bar, pizkan martxan jarri nintzen da, sinitzen hoxe kantu bat egiten. Eta hola xe, Mirotzak izeneko kantua. Bueno, elkar estudiotan izan zen Jose Olagarai aurreko batean, eta ona, emaitza arraunlariak kantuan Benito zuzentzen zituen. Ez zara inoiz, bakarrik joango, niroz gogoa da zure arnaza izango, ez zara inoiz, bakarrik
Bueno, zer gisa, diskoan grabaketa? Oso polita, esperientzi berri bat, behin nintzen horrelako leku baten, da oso polita junda, bai. Ondo ez, nik uste pixkanaka mejoratzen jungela, aurreneko saioan ez zaio oso fina atera, baina segitu hartu dugu. Entsaio asko, hemen atorri baino lehen? Ez, ibili ginean, noiz ingendun, gau honetan zein gendun, hori joan kantatu genuen, da orduan juntatu ginen, 3-4 aldiz hola, baina arrezke hostik, ez da bate. Zer da zailagoa, Kontxako bandera irabaztea edo hemen abestia grabatzea? Hori erantzuna zuke bakizu, zer dan zailago. Guretzako saio Kontxa irabaztia izango da. Errespetu guztiakin, baina Kontxako bandera tirabaztia nik uste saio dela bai. Nolki Benito neko arrakasta bere diskuekin eta kasualidadez honekin salmenta gutxiago izanen balu, zuen kulpa izanen litzake? Seguru baietz. Seguro asko bai. Ez uste. Bea badauka lehendikan trajektoria bat, osea que... Gu gaizki kantatu edo non guri esan baina ez. Benito gestu gure lan ondu jiber, beak disko saltzeko ez, nik uste eta arrakastan du jakalapeak eta niko disko salduko ditula. Benito bere taldeko koruan parte hartzeko proposamen egine balizue, onartuko zenukete? Bai. Bai. Esatik ganez. Bai, atrebentzu pixka batekin. Hala, bukatu ez Zer moz ikusi dituzu Benito, baina benetan esaiazu, espero zenuen emaitza lortu alduzu, bai. Arraunean bat zirela bagenekien. Ez, kantuan gauza asko dauzke, gauza pila bat sartu ditugu hor instrumentu aldetik eta pila bat dago eta beak dira elementutxo bat hor tartean eta hor beak bakarrik entzun ditugu eta baina hor falta da dena. Eta hor... Mikel Fernandezen eskua hor, badakizu asko estimatzen duzun teknikari badela, ez da, eta hor gero ondo atonduko du hori, ez? Ni bai, berak konfiantza handia du, berak bera oso, ez da teknikoa bakarrik, berak oso produktore zena du, eta oso ondo bideratzen ditu instrumentoak eta kombinazioa timbrenak eta bozak eta bat, eta bera oso ongi horkatuko du hori dena. Eta gero, ni deitzen ditenean, bilkatingo dugu, bion arteko zabatez, ibilbide bat horren inguruan. Ibilbidea nola da hori? Sokatira izaten da hori? Batzutan bai.